Gabon, Claudio, ze moduz? Administrazio publikoan, funtzionario gehiegi aldazkagu. Nik uste dut administrazio publikoan falta dena da antolaketa on bat. Ez da kontua funtzionario gehiegi dagoen ala ez, nire ustez jendea ez dago inon soberan. Kontua da ondo antolatu behar dela, duplizitateak kendu behar direla, eta hor berpentsatu behar dela, daukagun administrazioa horixe alden behar dugun administrazioa edo nola antolatu behar dugun. Hortik doazela uste dute kontuak eta hor finkatu beharko genuke nire ustez debatea. Debatea, beraz, behar ditugunak hori da, ez da? Horiek ezin dira ikutu. Horiek ezin dira ikutu Lander Garro Gabon. Gabon, Claudio. Aizu, eta zergatik esaten dute funtzionariek ematen du agintarien dianan gaudela? Hau da, murrizketa guztien jomugan aldaude? Bai, nik uste arrazoi handia daukatela kejatzerako orduan, ez da? Funtzionarioen demonizazio bat eman da, eta horren froga da... Baina nok egin du demonizazio hori? Bueno, elite ekonomikoek. Elite ekonomikoek, komunikabidek eta alderdi politikoek egin dute. Eta azkenean, nik usteet, noitere gobernuak plantatzen duena dena noitere lifting bat egitea, ez? Zer da lifting? Hollywoodeko izarrek egiten duten bezala sartzen direnean, egiten dute lifting bat gazteago emateko, ez? Eta nire iruditzen zait, administrazioak kasu honetan egin duena izan dela noitere, bueno, guztion ahotan dago administrazioak zerbait egin behar duela. Administrazioak zerbait egin behar duela, krisi garaian ez delako ikusten administrazioak aurrera pausurik ematen duenik hau konpontzeko. Horan, administrazioaren pausoa nola ere da esatea, bueno, guk ere badakigu aldatzen, gure burua, badakigu bermoldatzen, baina gure burua aldatu barrean langileen kontra joko dugu. Bueno, baina murriztu behar alda. Aizu, funtzionarioi buruz hitz egiten ari gara, galde dezaiogun funtzionario bati. Pedro Macho, Gabon? Gabon. Funtzionarioa zara? Bai, irutan ganea. Irutan? Iru posaketak dekodaz. Iru aldiz egin dituzu posaketak? Osea, zu fijo baino, iru aldiz fijo, zara? Ala dirudi, bai. Hezkuntza sailean egiten duzu? Bai, ointzen momentun hezkuntzako ikuskari nabil, baina, onaino iritzi baino lehenago, lehen eta bigarren hezkuntzako irakaslea be izan dana. Funtzionario gisa bide luzea daukazu, Pedro? Bai. Orduan, erantzungo didazu? Benetan, gaur egun, administrazio publikoan, ez bakarrik hezkuntzan, funtzionario gehiegi altzaudete. Bueno, nik uste dut, lehenik eta behin zehaztapen pare bat egin behar dugu zela. Bata, administrazio publikoa aipatzen dugun bakoitzean, terminoa ez da zuzena. Ze administrazio publiko ugari dauz, ez bakarra. Eta gero, gorkak lehen sarreran aipatu deuena, hori be egixe da. Funtzionarixok baino, enplegatu publikoak gara, edo langile publikoak, edo sektore publikoetako langileak. Langile publiko gehiegi altzaudete? A ber, langile publikoen artean funtzionarioak garenok 128 baino ez gara. 128? Bai. Ganerako guztixek, kontrata hauek die, mota askotakoak, eta horixen artien, eta enpresa pribatuetan gertatzen den bezalaxe, baldintza oso prekarixoak ere badaz. Oso soldata urrixek, oso lan baldintza eskasak, kaskarrak, osea, kedenetarik dau. Hain diferenteak azken finean ez gara. Hain diferenteak ez zarete, baina ez didazu erantzun, gehiegi ote zaudeten ala ez. Esan didazu, zailkatuta, bai, edarki. Erantzun gotzut zuzenean. Segun eta zenolako gizarte mota gure dugun eraiki. Eredu adibideak jarri, esate baterako. Bai. A ber, adibide bat. Estatu batuetan, danok dakigun bezala, zerbitzu publiko ez dao oso gitxi dauz, ez dao osasun publikoa, ez dao hezkuntza publikoa, ez dao pentsio sistema publikoa, tabartar, eta landa guztiz be, hemen baino funtzionario gehiago daz, estatu batuetan. Naiz eta horren beste gauza pribatu izan. Gizarte bat kohesionatue, justizia sozialean oinarritue, orduan ezinbesteku da zerbitzu publikoen sistema on bat, zabal bat eraikitzea. Ez da orduan enpresa publikoak edo administrazio publikoa murriztu behar? Ongizate, gizarte bat nahi baldin badugu ongizatea
Itxoin pixka baten, zeren Josu Mendikutek ere erantzun nahi. Nik uste dut ezetz. Nik uste dut bizi garan garai hauetan, zeinetan familiak eta enpresak gerriko estutzen ari den logikoa da administrazio publikoak ere gerriko estutzea eta diru gutxiago gastatzea. Kontua da ez dudala uste aurrekontuetan ematen diren murrizketa horiek langilegoarengan izan behar dutenik. Langileengan bakarrik edo langileengan? Ez dut uste langileengan izan behar duenik eta izatekotan izan beharko litzateke beste neurri batzuekin batera eta beste batzuek ere jeitsita. Baina ez dut uste klabe hori denik, nik uste dut behar daudela beste gauza batzuk. Santi, nola, zer egin behar dugu? Administrazio publikoa murriztu behar da, zure ustez, ala ez? Ez, zalantzarik gabe administrazioa murriztu behar da. Uste dut, eztabaidaren aurrera goitzengo dugula bikoiztasunei buruz, eta ikusiko ditugu... Hitz egin nahi baduzu, edo zein momentutan. Esango dut, nik uste dut administrazioa murriztu behar dela, eta hori pasatzen da, nola ez, bikoiztasunak kenduz, ez? Momentu honetan, badaude eskumen batzuk, udaletxeek, foru aldundiek, eta eusko gobernuak aurrera ematen ditu. Zer da murriztu behar dana administrazio publikoan? Zehatz zer da murriztu behar dana? Ikus dezagun, ea ze gastu kendu dezakegun kalitatea gauzak nahaztu. Gauza bat da, Josunek esan duen bezala, antolaketan berera aldaketak sartu, gauza bat da sartu efizientzia irizpideak, eta beste gauza bat da administrazio publikoa murriztu. Uste gauza ezberdinak direla, eta nahasmen hau ez dela kasualitatea. Gero uste dut... Parkatu, gero zergatik. Esatet, hemen atzean interes eta nahi ideologiko batzuk daude. Eta horrelako nahasmenak egitea, uste dut ez dela kasualitatea, ez dela inundik inora agertzen diren gauzak. Baina, murrizketak egitea, nik pentsatzen dut ez dela zeo zer ideologikoa. Murrizketa ez da ideologia bat. Administrazio publikoa murriztea ez da ideologia. Ez, baina utzi dezu esaltzen, mesedez. Bukatzen du Santik, gero. Ez da ideologiko bat esan nahi dut. Ez da ideologi politiko bat nahi dituela murrizketak egin. Da egoera ekonomiko baten aurrean, egoera ekonomi horri aurre egiteko era bat. Zer egin daiteke beste era batean murrizketarik egin gabe? Gastua gerozetan ditu. Eta zorra ditu. Eta horrek familia ugari oso gaizki ari direla pastan, eta administrazio publikoak egonbiko lirake besteak beste familia horixei laguntzeko hain zuzen ere, zerbitzu publiko duinen bidez. Eta horretarako dirua bide, inbertsioa bide. Eta kontue krisialdi garaian badauz urten bide bi nagusi. Danok dakigun bezala. Edo gitxeo gazta, edo diru gehiago sartu. Eta horretarako fiskalitate justu bat biko genke, eta iruzur fiskal askoz be gitxiago. Josune. Nik uste dut Santi esaten ari dena edo planteatzen ari dena debate honetan oso koherentea dela ikuspuntu eskuineko ikuspuntu edo gizarte planteamendu batetik. Baina nik uste dut, behintzat nik ikusten dudana ez dela hori. Momentu honetan behar duguna eta gainera krisialdi egoera honetan justo kontrakoa behar dugula. Behar duguna da indartu. Zerbitzu publikoak indartu egin behar dira. Eta zerbitzu publiko horiek indartzeko kontua ez da murrizketa planteatzea. Justo kontrako planteamendu egin behar da. Beste kontu bata antolatzea, ondo antolatzea herri administrazioa, eta hori bai, berak esan duen moduan, hainbat administrazio plano ditugu, eta plano horietan, ikusiko ditugu ze bikoizketa dagoen, zer berrantolatu beharten, baina inolaz ere, zerbitzu publikoak murriztuta, eta bertan langile publikoak kenduta. Horiek niretzat dira, ikutu ezinak. Posible alda, parkatu.